Valveren tipikoa serbidorean enberdezu jugarra CSGO eta matchmaking oficial ipintzen dut tokian explorador de servidores comunitarios. Pero argazkia teakotze. Da, literalmente Half-Life-eti daukaten zerbitzariak aurkitzeko? Muiko horrekin ateate argazkia. Ok. Ez da itenan nondik. Bai, hau. Ez da itenan nola ite izuten hori. Bai. Ai. Vale, ez inbitatu indizun nahi gabe. Baina lasai sartu naiz ja. Bueno, aspaldiko partez, hemen batu gara, gainbehirantziatik partida batzuk bototeko. Eta, bueno, momentu zaritz eta bizio gauz bakarrik, baina egiz izan, Counterren apurbete hori ez da, amaierie edo jaio berritzie ospatzeko aukeratxo da, ez? Laster Counter-Strike 2 urtengo da. Igual menuko musiki super altu dauz, benetan, zoratzen da. Exageratu da. Bai, bagatu ingot, igual badazpa. Laster urte honetan estreneko da Counter-Strike 2, ez dakik goinoko noz, baina udarako, ja, bueno, beti edekienak jolasten da biz, eta bar, da ikusi dugu zain bat aldaketa. Baina momentuz Global Offensivek jarraitzen dugu hemen. Osake, gaur honetan partida batxe bototeko bilko gara. Debalde izango zala esan zuten bia, ez? Bai. Momentuz bai, oza, azkenien eguneraketan dibet izetil ez da, osake... A ber, eske beste ez bazan debalde izan, zentzu handirik etzun izango. Ja. Eta aina zure importa zaizuna da player bai izan mantentzea, momentuz. Bai, hori da, azkenien ikustu barrein izango dala, eta... Pero bai, honek aldaketa grafiko batzuk, keiena ikusten gendune ez, aldaketa txikiren bat edo beste. Baina bestela, matchmaking fallado. A ver. Reiniciar en modo confiable, madre mía, a ver. Vale. OBS gaitxik da. Vales, horren nola antxekun bida. Guada atara entxu nire taldetik esaritz. Bai. Usto taldetik atara indotxule edo... Bai, egia. Ez que asinaz, montzate iniziarreri, eta agertu azten mesue, enagoela modo confiable. Osea, suposatzeot, OBS-erako aktibidoteles hori, kode hori, ointxit moduen hartzen doztela edo. A ber, roin badoan. Zer gauza raro, inoiztot ikusi hau. Nik uste beste jokon baten ikusi nula hau baitare. Ba, listo, bai. Oina adibidez, honentzako, menue armak erostekoana eguneratu indagoen gitxi. Ja, bigarren antzat prestetan. Izen biherrien lehengo erruda gurpil modukoa oin beste menu desberdin bada. Ez dut probe oinoko, baina... Bai? Bai, oin, aste bete edo, eguneratu bien. Nun sartuko da? Terrorista o antiterrorista? Etxan oiniko jate karga, zu larraren zabiz nitzako. Baina, nahi esune... Hau hori da, errenana. Osake, anti-hobeto. Bueno, itxuen behar dugu partida amaitu arte ustet. Vale. Jende ikusten nahi, naiz? Baita, antiterrorista jarren hau.
Ni bai. Arrure. Soineko menu zarra dekot. Hori da, esaten etxa. Bai. Botan kontrare, nik uste, zaharra naukada. Bate bat joneteako Discordera. Hemen disparatzen badakit, baina keak eta ibiltzen ezerrez. Bueno, jungo gara ikesten apurka. Zain nun zauzen bez? Botak argabiz? Bai, teiatuan abil, teiatuan gaine. Zu beste taldien zauz. Vale. Ni terrorista naiz. Bota gatu no. Eri ez, baina ez dio bai. Ez que kriston diferentzia, headshot aitezu no ez, Bai. Gorputza aite maiozu, bastante, esponja da. Baina headshot aite mazu, instant killa da. Bueno, hemen metxe zuetaldeko batek, jabadeko eskineko armanak eta krestonak, oza, que suposatiotuko baino apurut gehiago jolastu da bela. Ja, gero zuetalde sartu albanak, A ver. Zizau. Hori. Bueno, tipa hau da, a ber, ziz, da berezea. Interneteko meme bat bezala bihurtu zen. Bastu ezagutzen. Baina honek homenaje bezala ukiko izena. Eta justu da fotoan azaltzen dana. Abitxuko, uste nebala anabila horren galdut, interneteko kontukaz, baina bastu ezagutzen, ez. Baina aspaldikoa da, Bai? Bai. A ver, mitiko gero ez duguz. Nizu gaz, bali. Bakarra garatzen da, tipitapa. Hortaz hau da, rehenak hartu eta aterain behar dute. Tipo Rainbow Six da, bai. Bai, hori da, kasu honetan gu defendatzen behar dugu alan dabe, Bai, bueno, normalien, olako mailako partietan rehenak hartu baino, bat abezi hiltzizeten da gehiago, deathmatch egin baina. Hori da, gero beste modu dauna da bombiena, kasu horretan ja terrorista dire erasotzen dabenak. Bai, hori ja ez zautzet. Klasiko ez zautzet. Baina hau endala gutxi sartu guzuten, Hau super sarra da, nik uste batera sartu bizela biztek. Bai, Bai, ren sarrak hori zirela jala efeko zintzielerizek lehenengo jokukoak. Lehen beste nono sartun da hau txatera, baina galdute da bile da. Bale, baina da bila metik, baina ez dakitzen zuten mataskun. Bainat, entzuten maiguzu, konfigurazioan behitu, soinuanin. Askotan aldatu egiten dizu eta igual beste mikro bat edo beste aurikular batzuk hartzen dizkitzu. Hori da, bai. Se txarto. Bueno, partidan egon badao bainat, bentzet. Bai. Bai. Bai, jatukin nagarra. Badao. Mapa behetik edo zea daude? Bai, behetik hori da. Ez que esaten un bot bat beti
porai agertzen da. Bai, berez, dauzen mapa ofizialak gitxi dire, mitikoak dire, eta gero ja nahi baduzen gehiago instale, workshopetik banatzeko Workshopetik. hori da. Bai. Baina honek, bestela, zer dire, 10, 12 mapa edo dauz, guztire olako zer. Hau beste beti abil bueltaka edo eskuteta. Beti faltea bat tipo garrin hiltzeko. Eta bota da, Bueno, beti faltea dela baino. Uo! Etxe barruen dau. Handiatzen. Bai. Oin bai. Apa, Apa, bai. Bai. Barkatu, lau aukera dekotez mikrofonanak eta entzuten zintzuetan, baina ezin berbarik egin. Azkena izango zan, ez? Betiko lez. Bai, ganea moskita, no, nik petzean ebana izango zona, azkenien hori izte izan, baina, bueno, entzuten den bitxerti den. Bai, ez dakit dena, Bai. zuzeneko bera ondo badoan, egiz izan. Hau txopituko etela. Suposatxo bai, etxo bai. Jo, bakarrik ez dakiz eban hauen beste zeuen aurkako taldien, baina... Bestela aldozun egin da Escape, eta gero eskerreko horre barratzuen bigarren aukerie taldi hautatzeko da. Vale. Presioa. Ni naiz azkena. Ez da, bot puta hori? Nik ez dakit, baterik kargadore erdi utxitzutzat eta mobidu besta, txotx. Honena hemen beti da hori, gitxi dispare, takatako lan rafagatxuk egin. Bai, porque spraya eta retroceso exageragoa da, beste Ja. shooterrekin konparuta. Ja. Espaldiko partez. Arra, zuzeneko abitukot, bitartez. Printzipioz ondo hau langoten dugu, volumenak eta ez dakitze egiten, Zerto. Ai, mo. Zuentzat ondo entzutez eta irudiare ondo ikuste. Perfecto. Eta gure bai. Baina oso ondo entzute zaitxu ere, Hortik arazorik ez. Penida gizena bota izela. Partida honetan behintzat. Bueno, suposatxote bideratuko da zela jokalari gehiago. Ez da igual ordurik aproposna ez partida botateko, ja. Nik atzo probene ban eta ikusen ondo zebilela. Ez dakidana hori... Bat mazartu da. Ondo entzute jan? Bien. Xuxa marra igual. Zela? Igual pixa baxu da, mien. Bai, a ber... Oño beto. Kasko batzukin, indekakin Discorda jolasteko moduan. Estin de cagas, joder. Estindeka, entxufauta pantalla batera, bai. Arra. Ja, bestela baitxarra baldin manitan, dana... Bueno, igual hemen giroskopio gaz eta hobeto da, dana, Ez que ba, estindeka daukat entxufautan dokian. Vale. Dokien, claro. Tekla bat aixagu bat, baina bide tekla bat aixagu bat. Vale, joku instaleta dekozu ala? Instalada, hori bai, interneta gona dago hemen, nire etxean baina hori, eta ja pinpen. Bitxu, elegante. Así que aldo estatik, Lander, igual jakin gozuta. Zeakin, rehenakin dijunin, Bai, berai disparatzen, rehena ebitatu inberde disparatzea? Bai, esil renik. Vale. Ez que, hostia, ez da arreza, Ja, Eruten dago postura batean, ez da, organien. rena heltzen baduzun diru kentzen dutxu, Jo, hau, bot ipintzen du, baina hau ez da bota. Mugitzen da neratik. oso lograuta gongo die, botak. Inteligentzia artifizialegaz ikesten, ez da? Claro. Ja, gu baino biak. Bueno, ni baino biak, seguro. Nere baino izatea hemen, zaila ez da. Esperez izatea zuek oso kompetitibuak. Ez, pentsu bez. Zela pareko ekipo.
Ui, txarra. Eh, Lehen gonbidapena gota txute Damian, ez dakitze... bai, barruan nago, bai. Ah, bai. Terrorista, ez? Ah, bai. Joder, eroste esan, bekin, ero. Bai. Bai, Vegas, bai. Ah, Igual, 20 urte, esagero barik. Ziberlekotik, ez? Hori da. Bai, Hori bai, nire bai. Ziberleko ondo gote zan, zegara, kuadriak bakaz da herriko ezagunek, ez, eta... Universidade, pues. Bai, lehenengo. etxe barruan dago, Lander, ja? Kanpeatzen nahi da, eskara batzuk. Katokin Navarra, zola okazu izena? Baina, Beñat, vale. Kontolauta egitek. I- Beñat, nando ez ari. Dago garaje gainean. Bueno, Mira, berez mira, ezin da esan, Bez, izin da esan. Bale. Ba, bueno, bota ditzelez, parkatengo dugu, ezta? Zagitza, justu Ez da, bot ipintzen du, baina nahitzek mugitzen danera eta bota nahi irutzen, Olo. Palmerita. Igual ez, ez dakitz. Ana, ez da izango bota, ze irudizeko berana, perfilekoa, así joder. que... Horregatik. Bai. arrapen, eutxe. Limitia desaktibatzen dut, teimena eta 120 edo. Apa, aztin de caja, joder. Bai. A, B. B. Ezin dut erosi subfusible. Bai. Vale, miradun arma bat. Oh. Ze mira gabe... Ena oituta. Markatu Lander, lagundu bierrien. Igual esto es de Chemiñeca, es... Ah. Es aukazu aldale, es... Ikaratu inaz, baina. Ez du jakin norma hori egon denik, oioan ez ariena. Izi, ja. Ez zaitu. Ez dakidaz mapak, eta orduen ikustotez eurek oso ondo horietetan diela, eta... Oh, Joder. Aupa, da mia. tiro bari garaten nahi. Nik mapa hau ez ezautzen, osea, jute maia Dust edo Train edo hauetakoa danak ezautzen ditut. Ni atzo egon nintzen probetan, dastera joan nintzen, eta gogoratzen du, baina honioko ez tekot jaztuteko, ez tekot plano osoa buruen. Osea, orduen satitxo bekarrik, eta ez dakit nora noan honi. Hartu horrenana, oza, bere salda aukeratu edo bombiena edo hause. Zen ikustu hemen mapa mitiko gehi zauzela. Dust egize da mitiko dela eta bombana da, baina hemen Office eta alakoak nintxako bentsete ezagunen nahi. Ja. Gorputeko atakia zela da? Txilloa eta bezu. Hori da. Ah, Eta harina oso oso bai. Atara zero kutsilloa. Horren jentie aldatzen juten da, tita. kutsilloa da, iru. Hiru. Zelan etzen dugu jentiek aldatuta esan duzu. Bat hiru juten da sakatzen. Akurekin aldatu lehiatzen, azkenean da. Ah, bai, bueno, karo, bai. Hu da aurreko armia. Tia, nondik? Oh. Hori botua da, bai? Zain geratzen dira, eta horren. Jendea ikustet erosteakoan da B sagatuta toda hostia egiten dana, eta ni ultralento eitet. Eta ni... Oh. Agur. Oiba. Agur. Erorizia Lander, bueno, Lander zuiltzea. Zure ondora, bai. Nere aurrean. Te Bai, ba, aktibera. hostia,
ikusten nundi izaten dizpatzen. Errifleeko. AWP. Ah, Enizitzen du beste taldean. A ver, mesede. uste zein dula, jokoak ze, Ja. orekatu indula. Baina, abrekatu. Egonaz ronda guztizek inore hilbarik eta honetan iralizen dutez batzuk, bai. Ja, ba, ni hil nauzu. Bostak. Ni hil nauzu, Ah, bai. Hombre, Baina, ze beste taldin zauz, orduen. itxuran, ez? Baina da tentxu. Bueno, ontxe barriro hartzen da, así que total. Azerbakaren ni boskatu dutela. Nik Itali bozkatu dut. Oso. Vale. Baina zer boskatu dan bestakit. Itali boskatu dut, bai. Hori. Odio, pertsianak etxerret, porque argia pantailan jotzeu, eta... Oso alto jokua. Bai, hori gu bailen, Dana bajatu behar zen dugu, zer bestela, jode. Ze bajatu oso, Audizotik, aukeratan. Ui, nizartu nago antiterroristan. Ni partik arretako lan bori behar dute. Nuntza bete zuek, Ni etxarroten. Egon gara inguratute. Vale, Pasabide baten bi aldietak. Ondozko egon. Niri bentzet. Ale, osaken bale, terrorista terroristen duen? gaude. Terrorista? Ni terrorista. Bai, naiz. barrure. Italiarra, brigada gorria edo. Hau bagizu beste ze bat atera zela ez, mapa ontako baina justu. Bai. Jota, mapa mitikoa hori gaitik. Ahí va, menuak ez tortzen zena, zen. Upo. Oko barruan menuak, oza, eskapeta ezin duten. Ez, Joder. Set. Ze ekipota dago. M sakatu ekipo saldatzeko. Gurin zaz. Joder. Ze pistolakin. Bai, pistoliaz. Tengo rondan beti, ez da dirurik, oza que... Hola, joan bida. Hoi da. Botak dire edo oso txarrak, eta zena momentuen pinpan entetatxo. Nik hildo bat. Igual tu. Ez nik. Arintetan nik. Flashbang. Bete bota hor. Granada bat bota dozko edo. Oi, ma. Epa. Hemen ez dago Lander Seik? Zein? Nola da? Txalekoa eta erosteik? Ah, ja, azirati daukat. Bale, Bai. listo. Nik pentsot diru eiatela heltzen beti nagalako gaztetan, horreitxe orduen. Ostia, joder, bestaldet. Oh. Pentsate flasheatu dutela, Oian? Ez txartu... Hemen! Tia, batean. Zeskaz. Baina behain ekipoan Xabi izenekoa dago. Ez dakit gurekin konektatu dan norbaitan. Bot Xabi, pintzun dago. Eta gero Xabi. Ja, kasualia Bai, ez, ez? Xavi. Ba, nik izteko... A ver... Jo, nik izteko tiñorra menolan, Ja, norbait jolazten nahi bada, eta nahi bau zein, partidan sartzea nahi bau.
What? Bai, guri komentati da lagun moduen gehitzen. Hori da, komentatu eta gehituko zaituztegu. So, Botok batzuk hor geratzen dira, hasikerako lekuan. Ja, jo. txaleko honek deki ez, burura joan bidez, txalekoa dira itzelak, Ostra. Burura. Renak indijuzte. Egon zaudeten tokian honena. Joder. Anda, joder. Biltzen dator, ostras! Eh? Frankotiradora. Xabi, jo. Ya saben dónde estás. Ai, ez da gitan akabatu irakurri. Xabi, beste taldearen 160 garbitu du. Ez da gitan akabatu irakurri, bez? Handerra mendi atozte, Oh, atetik, bai, Ostras. aintzun egite ditut. Gure Xabi. Bueno, bere profileko irudize aseko portada da yo soy españolegaz, o sea que badaz badan, etxeko gugu ez tala gugu esartu, bale? Bai, nire hori ikusietenean pixat dudatuet gurekin zatorren bada. Jo, baina esponja dia. Bai, eske burure ez bez, Ba, bai. Bueno, venga, ya botamos partida batzuk ikesten, on ja, batera jo mierda serio, Venga, ni también le no. Joder. Joder. Opa. Flashbang, guta dut. Ah. Bueno, txarto ez. Joder. Ba, beste taldekoa makina Xabi, bat. urrunetik eta etetzen eman frankotiradora, baina ez. Osea, gerritzik tiro etxen deo. Urrunera eta taka buru errapetazte txotx. Demora zen eskubitik atoz, Eri Así betiro. que... Ja, oso namatik. Oh! Baina eskumien dauz, Oi, oma, dana ganera. Buah. Pistolakin. Ani bai, a tope. Osa, que partida galdungo dugu, ezta? Ba, bai. Zer rifle erabiltze duzu, ez? SMG asmoa eta eroso, bai, ez dakit beste batzuk asmoa eta ahultxue bada, igual. A ver. Rifliek asoa zian, normalien, edo... Bai, nindorralin bai. Joder. Venga ya, tío. Pisa dizku, Bai, increíble, ¿no?
Untxe zango Arma gehiago gustatzen zaizkit antiterroristanak. Bai, Bai. Osea, erreza hoite zait. Beri... AK bategaz edo SG 553 hori adibidez. Horri dola. Ba, horrekin abil gehien bat, SG 553ekin. Nuke akaprobeko dut, ja. Es que no hay problema ya da. Vale, Xavi fuera. Joder. Zela da granada botatzeko, ni beti botazota. Lau. Hau emonda, Eta baino gehiago baiko zu, behin baino gehiago. bai. Ah, ez da bat, ez. Epa, Oh! zo. Palmera. Jo, es que echado hori ona da, me cago en Dios. Echar granada ez dakitela, tiro bajo botatzen. Uf, Joder, burure zei duen, burura. Punto de partida, topera. Venga, ba. Ja, gazte diruez, Eskubiti datozte, ez? Kontuz. Ezkarretik batzuk. Eskubiti dat justera. kapora. Ui, ze hosti, tío. Ah, Ez dakit joan zaten. Ez dakit. esto es ojo, Ez dut pentsatzen dut. Bizi se topa, Hor dago, Madre mía. Hori, harit. Buruen jotzen zu, bai, oso ondo. A ver. Hola. Oh, Ah, kakas! Tío. ondo bizarra, joder. Xaua utzi den momentu batean arrazka egiteko. Joder, barit, momentu estan ez, tío. Ez dut esalten modu. Bai, Assault eta Office mitikoak. Horrean izan diritze. Dust, italiasko jota. Aztek, zentral nuklearra nola da? Hori igual ez. Izenan ez ahorratzen, baina. Gero Train, Overpass. Igual ez da narian zen, dago, ero. Assault ben mitikoa da, lehenengo tariko da, lasamanik, Bai. Bai. Pero, Nun sartu zen. heldu nago, ni. Joder, kakasarra zote duzi zer. Lander ez da. Ez, niri tarretik ez sartzen. Ja nire ordenagailu en las últimas dago. A ver... Bai. Diator bat emat. Joder. Joder, ese ondo, tío. Joder, bien dicho. Una bota así. Eta hau berotxiko da, ez da benetako partidea. Ah, vale. Ah. Vale, pues, oso ongi. Hau ez duzu zagutzen orduen, Hau bai, Nik ez, map hau. hau bai da oso klasikoa. Aunque nik jolazten hau zen, ja. Jo, gu metxete ziberleku... Bai, sarrien, Ni metxe ziberlekuen beti hemen. Bai. Hola. Beti datoz, Bai. Bida bota dabe keie. Vale, ziz horrek ostiago batzu dauzka hartuta. Bizi gutxikin egongoa.
Hoi ba. Ah, karo. Horti sartu da bat konduktotik. edo. Oh, beste bat dago, Bale, beste ostra, bat. oin gogoratu nez zen mapa dana. Bai, lando gogoratzen dut. Konduktoa gaitxik astute. Bai, bai. Ostras. Homen beste bat, opa, ezin da esan. Zena konduktoan. Ez que ez da inundan konduktua. Horre, Goian. zabaizen erdiko lekuen dago. Ah, bale. Gure balak zeharkatzen dabe konduktoa, edo... Bai, baina Bai. jargitxeo gazatzen dago. Baina zeharkatzen dabe. Bai. Joan inda kontultatu. Dago beste sala bat bezala, aparte. Osa, llega bleike ona. A ber, un zauz. Bai, hori da, horretik goitxi bada sartu, ne? Borgoiko regia horretatik. Hori da portulik, Hor dago. Baja binda. Dago goixan, Oh! despatxoan. Ba, neko... Ez da nola disparatu horten, baina. Ni haritze asmoa, ez dakit zehazki. Oiga, Ah, nik konduktuetan nabil. Tiroin beti Tiro, ojo. makurtute, Damian, hobeto. Ja. Nabili naizen da guaztan. Bai, beste mundu bat, ez? Bai, naiz tiro joko zen. Bueno, supetxamen, defendatu behar dugu lor duen. Azori mogidu barik. Txiri. Hori da. De hecho, daukat pistola bat, egiten hasi gambaz. EU0 hori zen. Ah, Hemen datoz nire aldetik. Behien dauz, Nire uste, aldea. aritz. Behien dauz, bai. Abitxo, hemen da... Beste bat, Ah, bot bat. bo. Listo. Zein da teklie makurtzeko, baina sakatuto togel, toggle hori izaten dana. Osa, behin sakatu eta makurtute geratzen dana. Bazagitza, C B. edo... Ez dakit. Igual aktibin behar duzu aukeretan, Hori da. Vale. C ez da. Hoi. Ja. Zetakin markatu iten dezute nondik Bai, edo Bai, dator. gure barik markeo indot. Renbillo. Eiatuan dabiltza, Bai, mendoz. Hola. Ai. Konduktuan dauz. Hala bat akatuet, Bai, bat konduktura eta- zinbaz disparatzen. Igo inda, fizinara. Beste bat konduktotik gora, Bai, hor dago. Hor dago bat, Bai, bakarrik ez dakit igoten, Bizun salto da makurtu, airien. Hori da. Hor datoz bi. Pelotón de fusilamiento. Ez Joder. hemen dago, Leila. Baina nik uste beste dagoela. Despatxan dauz, rendanak hemen, esango neke... Oh, está listo. Oh! Ematen aizan. Hau esautzen dutena pixkatu, Azka guapo da. Eski. Zer ez hasta automáticamente aurreko esketala. Ez, horreta dago zu, partida erazten baduzun, mantetzen duzu armia. Hori da. Ja, baina, ekipo satana, ez? Bai, gazteztuzune mantendu ditzu. Dirurik erabili barik, Bale, ate principaletik atoz. Bai, Bat hilda. Kontu sortu berian, Landa. Ja, bai. Ez da baina hor. Beste bat. Bale, gehatzen dian danak botak diala suposatzen da. Alar ez dakit, bota derrepente batzutan izen aldatzen zaio eta izote dun
Bai. Bat kondutan. Hau, la puta, neur... Goitxik. Vale, vale. Bai, bat akatuet. Bat No geratzen. jodiuta. No jodiuta, osatu nik? Ez. Hemen dago, behian. Zuen azpixan. Oh. Bueno, ondo. Ja, juntzaionean zizorrei beste ura, Xabi horita, Jo, es que ya está, el ondo. sabi da, Zer txat gertatzen hori da? izan dute. Honek, sis horrek beraitzen daren beste bot batera paseleike, edo ipintzen man, hiru bot kontrolatu ditu. Ja, neire uste Ah. hori iten dula. Igual izango da, bakoitzaren ordenadoria kontrolatzen dara, tipo josta, Oso uste, no? Hemen datozen, nire pareti datoz. zure paretik. Vale, bai. Zure paretik ez esan, ari. Izango goitik eta gaur. Ba, ez dut Beste uste bat aukera zatorren. Hori alda benik Xa. egin, tipoak. Baina beste bat zatorren entzun dut. Aunque Vale. pertsona hildet. Behan dabil bat emat. Bai, bada, gurazpizen. Gurazpizen, bai. Bale, eta eskaeratan norbei daula ustut. Zuga gara zeus aritz. Ziko, jo. Oh, ari. Bai. Ah! Joder. Ona, joder. Pare. Zuk ez tosa aldo, Lehen zer esan duzu ezin dela esan. Ja, igual bai, Ah, bueno, Bestik non dauzen, baina Bai, puile gauzenien esan nahi duzu, ezta? hori da, Osea, bai. Vale. A ver, Pentsiote- gezena bota ere, oza, que este korren beste garrantzia. Kakazarra. Kontrola hartu dulako. Ziken eban esango, boten ikuskuntuti begira baldin bagare. Aritzen Ja, baina, igual arrazoi dituzu, zapera kontrolatan dut beste botak igual, bai. Justo salto itzen deuela. Ja, Hiltzen denean salto itzen deu beste baten barrure. eta guzo ba ez. Hmm. Ja, guk bot bat badeko. infinito jolaztu leike? Hori moten dugu, honi tipake, oza... Ez dakiz ema saltokiko dauzen edo, baina, joder. Ai, beti datoz, Beko atxeko partetik. Eta goitzipe bai. Beste bat, behien. Bale, bat emat berdazia. Tuboa... Ai, Etxu ematen badago. ai. Epa. Listo. Ah, kakazarra! Nondik, joder. Granado eta berrean arma soltatu dut. Beste bat gehiago dago elander. Bai, behien. Tuboan... Bai. Bai, hemen da. Ez dira bizitza dauka. Listo. Tubokoa. Tuboan, orduan. Bai, ventilazioan, behitu. Ez dira dago, Bai. Ondo. Honen mutiek edo neskiek poseidu itzen deuz, Osa, holtzan hiltzen dugu eta beste bat Ja, salto. bai, Sí. birritzen diote ziz hori, osake bai. Hala, ni pistolak imakarri nor. Bueno, egiz da mapa honetan terroristak abantai handiz edo. Errez. Bai. Bai. Zerrak? Ba, niko indaka txalekua, ez? Naiz eta galdu. Bai, txaleko osto beti erosten dutxule automatiko, Eskerrin dago, Bai. Kontuz. Bat hildet eta beste bat. Atea hunditik, ez, berriz bot bat gora dijoa. Teiatura. Vale. Hemen, tuberian, goian. Bai. Ah! Goiko atzeko atien dau. Hemen, bai. Oh. Baina, bagoaz hartzen. Mhm. Behetik datoz, fondotik.
Kia bota be. Vale, bakarra. Dago. ¿Dónde sabéis? Gotu berian. Bai. Ai. Imaginatu, ba falta zanean eta indunetze honean tuberia izango zala. Bota handi non hilda. Bai, kanpotik junda, ez? Bota. Bai, baino ze zonatan, ze handik ibiliko jata. Vale, beniaten inguruan Bai, non, bada. Hostira. Vale, bat, Oh, bi, Cristiano. tuberiti beste bat zatorren. Cristiano egurra de repente, Ni nao, haize bolara batek ere akatzen naula. Goian entzuten da nik. Vale, tuberitik inorrez. Horratxin dauz, fondo dauz. Ate, zizor dago. Ikututa hon berdu. Oh. June inda. Salto da. Alde harta junda. Bera me digoaz. Saldetara. Ah, tuberitik, bat. Kaka, atien geratu da. Bat tuberiti dator. Baita bestea. Bota. Ontxe atera da, tuberitik. Eta bestea? Trampa izan hortzak ezatea. Mm. Vale, jabak izan. pantarra da, jode. Zima jokatzen, oza, ondo itzen dugu, kajan hartu. Ah. Jajo, bai, eskat. Bueno. Ikusi gara. Vale, fondo hau nahi utzi, hau EVP-akin nahiko toki hona data. Nahi bentsa gustatzen zait. Vale, beheti datoz. Amendik. Bai, horti datoz. Hando dos, bai. Bi datoz. Ganada bota, Bat. Ai! Hundik izti, behien egon da, joder. Behian dago, Bai. Kontos beste bat deian, bai, beste kaldetik. Vale, ate principalekoa Bota, hilda. bota. Bat. Azkena edatzen da, hemen, kanpora junda. Banekin hortik etorriko za. Ati idea zarratu eitzen deus egin hor. Rollo, beidea bota pak, da barrio zabaldu, gero. Libre dago nindana. Haseneko partida hemen, Osa que, gazte diru dana. Vale, bainat. Ostia. Zuzena neure otai date flasha. Vale, lander tu eria vigilatzen. Bat hiliotor. Oh!
Hemendik bat etor da, baina ez dakit gehiago espadauz. Goitik, Bai, non gehiago emoten. Uberitik etorri laizke, kea bota dut eta. Bai, bat etorria, Bai, hemen dago. amen. goitik ofizinan dara, Bai, ofizinan da hori. Bai, zue dago ganera. Konduktor. Vale, tuberian tipo dago. Bai. Kristos, Bideratzen du. sustamos. Uf. Ona, Damian. Mierda. Epa, está listo. Ona, Damian. Gran derrochador. Ja. Horren segideto, kojatzen gauzak? Ba, hemen ez egon horre behir. Ez da Nei- gire, Tokatu zait, kutsa bat eta skin bat. Ontsa. Eta honek kutsa dire gero saltzen dienak edo beste kutsa batzuri buruz. Ez. Kutsak eta giltzak biak saltzen dira. Bai, bai, Eta honek dizelez. giltzak- Kutsa normala Giltzak- dizelez, ba, honek ez da balizio zebez. Beste ezerrez. Eta giltzek lortu itzen diela erosin Ez birdire. horrek erosin berrira. Baina saldu... Bai. Ez ezkizu tokatzen? Usto desetz. Espagotenik, ja, inventari zan badegoten, ez erroin txukuskot. Baina nik usto desetz, giltzek erosin berrira. Bai, ala bai. Mhm. A ber. Zela da ditzen da Zeus hori. Ez que hori... Arma raroa da, justo. Este arma? Zela aldatzen da? Da holako pistola... Taserra. Bai, hori da, vale. hori da. Hori, kolpe batekin edozen tokitan hilite dezu. Bai, Baino, urbiletik izan. Bala bakarri bezala daukazu. Eta urbiletik jo bierdako edo, ezta? Bai, nahiko urbidetik. Hau da beste mitiko bat, mapa hau. Joder. Ba, hau ez da gote. Zetxego, hemen beste bat eta gero reina nahitzen dugu, zarrenana, bombiena, Vale. cambio. Kriston aldi dago buruan jo, Kristona, bai. Zuek esan duzuna. Ni jartzen surturi jartzen sakatzen botoia, baina asko hobeto da. Bai, Hori txorrota da txikizetan, eta alba da burueto peuz, bai, magurtu da, ez tira. alzara egon 5 segundu bere sabela suntzitzen saiatzen, eta irabazitzitzen. Vale. Hemen dia. Batzutan alare galdu iten naiz ofizina hauetan. Bai, normal, hau oso labirintiko da. Oh. Hola, buruson. ondo ari. Beste urte shooterretan zeo zertako balio gotezi. Desertigola, top. Hemen geratzea da ondo gotena, Korridor honetan. Bat fuera. Mierda, atzetik harrapatu nau. Niri juste, joder. Mierda. Benetan naltzabiz. Moto pelikula txar bateo. Hanak inguruan jotzen. Ziz dijo a los Rambo, ametraia hartu eta... Bai, eta danak hiltzen, Hoi da. Egon bat. Ole. Makurtuta Damian oin. Ze bestela entzute zaitu. Baina, buelta. Ze urrutiratzen naiz eta. Hori gustu guren asekerie. Bakarri bala. Bai. Bueno, bat eta bat sauzi, Bai. Ez da beto korrika eta pues no tinbiar esan. Bera renan bile jungo da, segurunik. Zain una. Bai.
Bai, seguruenik bai. Non bere gerra. Hortik, zuzen junde badeko zu adibidez. Ah! Venga, venga. Vale, zu fusila hartu dut. Sakatu. Kontuz aritz? Oh! Ah, mierda. Lehenoko toki berdinetik etorri da. Atzetik, Ostras. kontuz lander. Bai. Atzean, zuen atzean. Zue txarto nabien, aia Atzean. ba. Aia ba. Tipo hau beti toki berdinetik etortzea. Así que hoxe vigilatu behar da. Entzuten eman bi aldetatik. Bueno, nino Damian egaz, bentsetek eixin irauten da, bena da. Eba? Zugo zara partida maia arte, bitxetan. Bai, Ez da gizitzen bat. Eta absurdoena. Bezu gaso. vale, lehenoko toki berdinetik ator. Tira, kanpoan, kanpoan. Ostras, dana Uidet. kanpoan. Kanpoan lau pertsona. Bai, Vale, pertsona hildet. hor da zelako kontenedore bat da bigoteko lehio batetik. No, kontenedora, ez da. Joder. Buah, Ah, irudikate bat kagazar. etorri da dana batera. Abot. Vale, igual pixat defensioako jokatu behar deuze, asko ateratzea. Bai, bai. Bai. Gainera gugat, berriz, gotortu. Hori ja, defendatzen, ja. Ah, señor. Vale, lehenoko toki berdinetik ator, tipoa. Bot Jason da paretik. Vale, bot akatu du. Tio, Ostras, tiro bakarrez. Asko da hortikala. tipo hau beti toki berdinetik etortzen da. Oh. Atzien beste bideoz. Guazi garen lekuen. Ostia, ez da. Aka etzait bate gustatzen. Astiro, Ez astiro, eta zerraz. tiro etxeko, Alguien ja, hagan de ja. irrigation, hostia. Online bar. Bueno, ya, botado estoy, zela, ganada, turri. Aka da, eske Rafa gehi bez. Tiro bat, tiro bat, tiro bat. Vale, eskubitik etorrikoa berriz, tipoa. Zer, denbora usten gauza berdinetik nahi da. Bai, ala dator. Horti dator. Marka jarriet. Kanpora. Hemen dago, Kanpora. Ala, ez da afuera. Oh, topera nahi belengoan, Vale, tipoa biziri dago. Leno jarriete markan egongoa. Hortxe dago. Ala, a pastar. Nik ez dut zinez zerrengo bat. Libre. Vale, bere arma hartu dut. Ai, Venga, venga, remontada. Ostia, arma honekin lento zoazela oinez. Atara kutillo beto, dagoen aldatzen. Vale, ez dator ja hortik. hemen dare pentanan, Bai, lehio atatik. Zelan nahi zuen marki jartzeko? Zeta. Eta, Ez niri... Flashbang. Mesuek hartziat, ez konuzi maz. hemen dare, bai, klik bat egin behar dezu, ez sakatu tauki. Bai. Hori, konuzi Sí, maz. zazte. Tipo hori neko nada. Vale, ni bota kontrolatzen nahi naiz. Asmatuet nola da. Epa, ojo, Ostras, hemen dauz danak, Hemen inguruan. Oh! Kaka. Joder.
Bai, lau dauz, eta gurien bot bakarra geratzen da, osake. Ah, ez zuza usaritz. Bai, ni naiz. Ah, da zu botera sartu zara? Bai. Amigo. Botan kamera jarri eta ez sakatu. Ah, vale. Bueno, hori betire. Ah, Zerra ja azkenengo rondi, o... ja, naukan zea. Atiro naukan da. Nik uste tengoan eskerretik etorko izela. Zeia, ondo funtzio izan dut horrek. Bai, badauz jametik. Hemen dauz. Joder, azkenengo. Ah, kaka. Dale, amigota, kontenedorera. Ona. Beniat. Just. Ba, notus jametik. Ah, kaka. Joder, Venga, geratzen dira. Bi. remontadia. Mierda. Bat. Ez, bi. Frankotiraria ez dut hartuko porque distantzia hontan. Oh! Ah, kakazarra. Explosion. Eskerretik doaz, baina fijo, hor lehiotik. Bai, efectivamente. Oh, joder. Argize botako tziet, Me cago en la puta flash bana. Geski botatu. Hombre... Zoteñez ez. Iliztie botako troleot, zotope inor. Bueno. Bago ekin dugu, zela da. Ekin dugu gure presentzia ipingi bestiak hiltzeko. Hori. Carne de cañón, ez? Lehenengo film. Literalki. Baina ondo funtziona. Vale, leheno ezela eskubiti dator. Pertsona. Nenez jarriko. Vale, bi oso ikututa. Buruen. Bot bat akatuta. Tipoa hortze hon. Vale, tipoa akatuta. Vale, bakarra gehatzea. Vale, hemen dator. Buena. Remontada. Zematera da, amarrera, taldeka. Ez dakit? Zabetxu lehen inogule, baina ja. Eskerrian entzun ditu. Vale, eskubitik ez dator. Hor dauz. Argize botako tziet, Bai guri. Ja. Hile. Kaka. Topi. Ah, kakazarra. Egiz eta honek joku edekola almen hori, osea, a ber, sartu da, baina oso ondo mantentzen da. Bekoz mekanika oinarrizkoak oso ondo. Dios. Osa, buruan ez pagatu goten ez dira hiltzen. Bai, holan da. Dordokak emoten dugu. Hartzen dozu atzetik, pam, buelta emoten dut, eta flash. Kontu da, gorputxin joskero gildo dutxezule. Tira hau da, orduan. Ja. Oportorrega eskolastu jarda, azkenean. Oso ez. Vale, eskaera tati datoz.
Jode, granadak neure burua zaitet. Itxutzen dut. Topera gaitz, Bai. Ez, bot Jason galdu dugu. Vale, kontuz danok batera juteakin, ze... Daukan armakin. Horbegien dago, beko aldien. Aiz. Listo. Doia bot Jasonen atzetik, Aber ez nahi presio izartzea, baina denbora ostean punto partioa jokatzen. Osea, bat galtzen deunean, ja partida amaitu da. Nahi presin eso. Ei. Bale, hor daude, pilat. Ah, kakazarra. Bale, bota Oi, horbegien kontrolatzen. da justo. Leioan. Ostras! Hola, ez nebar ikusten, tío, Bai. keiakin. Frankotideko. Frankotiradora daldao, eta da bor Neban ikusten, gotortute. Ai. Bale, ni bakarri nago ordu. Eta eurek bi, baina... Hemen bat ema da, arma aldatzen, aitzet eta. Ah, bitxi, gordo. Ah! Kontuz prestigaz, Ah! Es que bere rifliegaz. Ondo, Bai, bai, bai. Bueno, esango du, cambio ordune. Bai, A ver, bombarena. abandonar partida. Está Itano basado en niegas. Igual es... Es justo desetxe. Aldate mioz, Niri igual aldatuko neuz, zenik Lander topasa itxut estimen eta santzate zure partidera sartzen. Vale. Ez dakit. Ja, ni bezena izirten, Ni belande repetizatzen ez. Osa, nik ez tokan menua, ez da izait. Ah, vale, pa nik igual gonbida pena botako ditu también, ¿da listo? Join, espana beruan, no beruan, ez? Invitar a mi Ez nire nago eman. Ba, bota konbidaten ez tengo. Nire bakarrik nau, zizeraz, baina... Ez, hemen daude hemen. Prodigy eta peinat zuia esala agertzen ez da gizagaitzik. Vale, itxaron, Ertenen beharko alako partida. Bai, urterin berko naz, eta mian egaz nago. Vale. Urtetan da honekin uste dut. Hori, bale, menuan nago, aprobetxatuko soinua festeko. Nahi, hobeto. Vale, sartzen. Bai, dago gauz. Zenbatena jaitxe duzu, Aurrera. Lan hain bitada bat txiki morin. Ah, hori bainat. Bale, bale. Ez gizaten itzen nahi ba, bosgarren ba. Ez dut sartuko gari, baina... A ver, hemen bot gitxia baso gauzen. Zen mapa dago. Esto partida barrutik ez duzala la bat menura jate. Jo, basta raroa, ez? Osa, escape emon da hecho garten zebez? Belta, pantalla belta. Hemen, agolako igual, Ah, Bale, hemen leheno botan aurka ibili naiz. Ostia. aio mela batzen bat. No kontas. Ta nun sartu ergea, ez da otokiketan. Ja, ez da olekuri. Zena, ez ala. Eta pilloa gente dago. Ja, Jode. Baina, bueno, baina sortziko die, edo amar, izango da, orduen. ni terrorista zen sartu nez. Amarren aurka, izango da. Ah, Lander, baina bomba da o matchmake, osea da, deathmatch. Hau da, bomba uste dut. Desaktibazion Sigma itzen da, zeki bai. Bombi nahi zenbikoa. Vale. Uste dut, Era no que equipo igualian, Escenario de bomba, Ba, bai. Jende pila bagea. Normalean bosti zete maia. Ondo gala. Batera gauz, Baina, dugu edo. bost izaten dire... Urtengoan aldatuko naz, tal. Baina ni lander ez dut ikusten. Ni jaban hau, barru nau. Ixo, eta bai, bainatu da. Ba, ni nau peinategaz. Vale, baina nahi duzun. Bai, sumaz.
Normalien, Zer badago? kompetitiboan baiz da 5 kontra 5, baina bestela kasualen 10 eta 10 ziren dira, Bueno, honek ja, onak dire, Hau ja beste kontu bat da, Bueno, eta Bai, pixa bai. zoramen da inbeste jendekin. Aldatu ingo gara talde, igual ezin gara A aldatu, ver. bai. No, gero pile up, A ver, xa da. Burret, deskonektetako, ez? Joder, ¿qué te enseño? Zer da paila? Es bueno, prometo. Da beste Venga, joku, beste joku euskaraz bat, dagoena. Bai, hori joko kajana. Bai, Kajana. hori da, hori da. Cuida. Olson. Esto probeu. Oso ondo dago, Aldugu jolastu, bateko adeko aldugu jolastu, bai. Bai, badeko family zaren itxeko. Baina, ez teko deskarreta hemen usteot. Beste portatik, Gera bai. lau bat. Nik bajatu dut ez batzuk family sari nahi badozu ere bai, baina segurazki igual nahi badozu netak, Ba, gorko zau eta gero dugu, ez? Beste batzuk alakoa, bai. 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 Ez da, bueno, ez da, oso. A ver. Buah, So, baina agentziek zer Ai. badeko. Ander, Bai. relojio ikusi zaitut hor bat zerbe moitu ala, lehioan. bota de estiro pare bat, baina. Ez. Hala, hostia, atzean haukan. Hautak eta ez ditu aldatu, Saquetano que llegado está, bai. Vale, bomba hartzen bat nola plantatzen da? F-ekin? Bosgarrena dala uste dut. Vale. Bai, arma modu kontetan da. Eta gero Eta kentzeko... disparatzea bezala. Bai, saukin mantenduen bizu, Eta desaktibetako egaz dala uste dut. Ok, Baina, bueno, zuek ez duzu desaktibe gure, así que... ez guk ez dut esatea. Jo, eske hau mapi ya baitzela kontroletan ganean, dize da. Bomba daukat. Zerekin ipintzen, ekin. Bost sakatu da lehenengo zera. Osa, tiro etxez. Goan disparatzean bezala, Hori da. botea zakauta. Bai. Meni pinileta. Edeko B eta A hor mapan, Damian. Toro jarri bizuz. Zake badakizu, Ipindu dut, most joja, eta klik. Ez eitzen dudan bombiek, hemen ipin migen duen. Ah, Gaina, amaitu da partida. Ost, listo. Bueno, beto, beste mapa bat, beto. Bueno, marcha honetan bigarren nivel ere, A ver... Esto es apenas vértigo bai zagutzeot. Bestik ez. Venga, zure gaitu. Kaxe hori da zeana, Bueno, kaxe zentral hori. nuklearrana. Bai, hori bai. Ez que, beste bat, nuke deitzen da lez, baina hori ez da justo zentralana. Hori da. Nik da uste tren batzuk daudena estazio moduako bat hola. Bai, hori train izango da, ez? Ba, ez dakit. Bueno, ya Ze terrorista o antiterrorista? Nik terrorista hartu dut. Vale. Pues superari zartzari, tío, Dani amena bitxaten. Ba, mapa hau ez dutela zautzen. Lande bak ez estin, Ja. Eriko nezin izan. Ba, igual horrena gai, ja... Veterano dala. Bai, estin deka baino gisa, Segur potentzia aldetik. Antzeran griko dire, Jendea talde lanean, osea, bat makurtu, bestea bere gainera igo, koska taiatzeko.
Eta hori hemen, beroketien. Ostia. Ja, beroketan. Ez dakit zaitik, baina txartu bilko gara hemen, Honek terroristak estiloareki janskeran, Joder. Ja. Bueno, venga, tope. Nire ez pega salto itzia. Ba, ez Seguro dakit joko mapau, batean izango da zona. ezer, idea putaik ez daukat. Joder. Ai, ama, hemen datoz garbitzaileek, Buah. Horre horrindeko zuen korpuen behinat nire pistoli dau. Bueno, ya, se bez. Zeran hartzen die beste armak, jaztute Pistoli badan botan bizure lehenengo, beste pistola bat hartzeko. Da hori G-gaz da. Zinegaz? G-emon da zure armi bota etxezu. Vale, eta bestela gainetik, Hori da, rifle bai. bat bada, eta espadeko zua, zuzun. Hori da. Bombi zelan botaten dut beste nonak hartzeko, boten zen komando bat, kentzeko ganetik. Uf. Ez dugu gogoan. Igual G-gaz da be bai, ez dakit. A ver. Mongeia. Ai, hori da. Bai. Osare. Hau da gerria hau, Joa. Bai, nire ustez hau kaosia da, Ah. jende gehiagi. Bueno. Beste bideat digumiko da. Lander zeuk ezu bomba, Ai. Paseste beinatek, Mapa hau ez dautzu zenuten? Ez? No, bombi jarreko gu, ez? Bai. Ai, ama. Ai. Ala, ie. Segiduen. Jo, eskuta eta eskina. Bai. Ikusi hori. Onda onarit. Eso es. Ez. Vale, lertzen da bomba. A ver, moten duela. Ipinitze eukizu. Bai. Eta eurek ez dabe deskonekte o ez dire heldu edo... Egon dire, baina justo ja berandu izna. Ah, Ni berez iez egiten hasi naiz, bomban onda espansioakin ez hiltzeko. Beñat, no puedo estar. barkatu. Etxuk entzen bizirik, ez dago Ja, jugo amigo. Vale, bastante garbitu dugu. Joder, barriro. Kontuz. Ai, Eso izan da. joder.
Nola cojones ni joan ni talde gure ekipotik lehen. Ez da egiteta jokatzen. Arit, Bai? ikusteko zein dan bestien. Oitxoan, Damian, eski zuarri bajo entzute zaitu. Ba, eski Arre. mikrofono da, aurikularrena. Ez baina altutuko izu dutzean. Hola, hueto. Ze zantez izun? Ez, ba, gau bestien maia zein dan. Ah. A ber, disparatzea badakit. Nire, Azken finean, hanbeste shooterretan ibilita, baina mapa gestitu zautze, mekanikak ez da ere. Vale. Ah, Ba, bat. disparatzen dizutenean, ralentizatu itezea, ez? Bai, bai. Bai, Oi, bai. Vale, Geratzi zara erdi hiltzatute modu, hoi da. Bo. Airen egon arren, Behaitako bat junda, ikusi zaituzte 3 edo 4, eta berriz buelta eman eta korrika, iez egiten. Baina bon bidekot. Osa, que aprovechen go. Hemen denpora irabazi, Oh! Bidatoz, inguratute zauzi. Igual erabaki txarra izena bon bien, ez? Ai. Vale, pistolak inoa. Ui. Mari hartu bon bien. Bat hiltzen duten eta haren arma hartzat. Ostras. Oi, ma. Argize, Palmerita. atzetik. Ah, Atzetik. Azkenin atzetik etorriakoz. Neko ama ez. Hau beste maila bat. Azkenean mapa handizeo direla zegoenik, ez? bai. Eta bueno, mapa zuek ezautzen zenuten? Ke ba, ke ba. Igual bai, baina eski da horren labirintikoa jaztute gotela. Ni lehenengo aldia ikustutela mapa hau. Oi, ma. Agur. Joder, txotx. Damen topera, Riflie, granada danak. Utakume hori, burua atatzen. Bai, ikusi dut. Ufa. Buah. De repente bi agartu dira hor, da, imposible, Bai, eta bat akatu indet, bietatik bat. Bitxu, bai. Bueno, bombak inni. Ah. Joder. Txo. Buah. Joder, baina, a ver. Hau... Dingleberry from Bai. me, edo fondi honek emoteste. Baina nire bai, Zagartu da burure segiten.
Ikusten da hona dala, alde danatara bitxeten, pipa, dabil. Aiztoa gaztoa eta erotaten dugu, Ja. tramankuloa eta egur. Ah! Buah, tio, lagaet 13 bizitzara. Igual jokuek horrekatu enbide saldik, no? Edo zer? Bai. Ah! Ika. Ona. Tiras tiro. Bai, hau, Joder, es... Replay gasonera. hau paseo. Bomba. Uf. Venga, bombi dekot aranoa, vale? Vale, nire bai. Venga, ba, guazen. Ontu zelan darror atzetik. Nun? Ah, hostia, vale. Atxin dau, beko gutorraren lekutik. Tik dabiz, eh? Abuela puta, tio. Granai ez dio tartzen, zea? Han. Altuera bota berdana. Dos. Ona. Vale, bomba hartu deu. Uf. Igota kontenedoretara. Ai, ondo. Pa kontuz, amenatzen da. Bakarri zau zarit. Bai. Ah! Ona. Oso ondo. Ah! Ondo bizera, eh? Ah! Ahí va. Ze talde hartuko gu, terroristak edo bestiek. No es una. Nio, eta no Igual, batera berdinera zergatik- joateko. Alexen eskero. Igual aldatu iten deu porratzatik. Bai. Bai. Antiterrorista. Vale, no con mapa ardina, canals. Joder. Ya te gusté, eh? Kaos lara izan da nitzeko. Azkenin mira un zerbait behar dut. Ez nago ituta mira gabe. Aber honek zer daukate mira una. Hau ba. Bai.
azalpen bat nahi dut, zelan hil nazi benetan. Osa, gente dau gondolan errekatxuko estaiz eskina eta eskut. Alare hau beroketa da, Baina jendea bai, ezautzen du mapa... Zea guztiak. Justu beste talde guztia bestaldean da. Osa, han jarria egon bi, ez? Bai. Kontuz, hemen ja. Bai, bomba desaktibatzen nahi naiz. Bat horra eritz, kontuz? Atzetik be bai, Eurretik eta atzetik. Me la pela. Bomba desaktibauta. Bueno, ondo hasi garengoan. Tope. Dana dauzan, Ara doaz. Handauz bostu edo, igual. Bueno, ya gure taldin bi geratzen dire, osake. Vale, ontxe naiz, segundo. Vale, vuelta naiz. A ver. Uf. Momentu batez pentsatu, pero ez dakinela eta ez dut tiro egin tipuak. Ostras, zuen beste taldiena. Bueno, bakarra gatzen da bestalien, Ez dakit ez ote da amenatzean. Coño! Piskat altua hau musika. Claro, Nadales va joaten berda. Jode! Ni urrunetik bien las repliegaz, da usteot, errepikaten gotela. Mapa AWM-ako ondo da. Bai. AWM da o AWP? P. P, vale. Ez que PUBG M esan. Ruso-ukranianoak. Ukraina bat, entzun. Zeba ipintzen duen bombi edo zehaztez. Lander. Bai. Bueno, ez zuk ez. Ez zaten joan amenatzea. Bueno, etorrela izketzu zen dut. Hemen, zure ezkerrean. Bai. Hemen makurtu. Kondu hor dauz, ja. Plazatxuen dauz.
A ber. Makurtu, hemen, atzean. Gainetik pasatzeko. Vale. Mertzi. Baina hemen dauz ja, plazatuen dauz, ziko. Bat hilda, Vale. bi hilda. Ah, izte ja. Traje de zerrego nipa. Ah! Ai, ez duzu Joder, ikusi. nun ikusten. Ja. Bai, antzeko kolore bukita, bez? Eta granadak ez dio ezer egin. Bai, granadena Apurtxo beturruna ofusiako. arte bada. Orduan, Vale, launduko leheno bezala salto aiten. Mertzi. Tak. Ja berton dauz, eh? Jode, harrapatu nago batek. Vale. Bai. Oi, mau. hemen jentie da oso azkarra, Hori hormie salto duzuena ganetik. Entzuten dabe non zauzen, eta venga, granada botaen da. Ja. Naiz eta berak ezin ikusi zeu, badaki mapan gutxera non zauzen, eta venga, izorratzeko. Bai. Utzi jentie mugiarazteko. Ostara, artista. Aila, hostia, bat dao Sakura izenekoa terrorista? Ze skin da hori? Ia, Neska bat bandanakin da bai. alo Bai. Rambo? Eta begizeke baltzez parrostu. Bai. Enekin pertsonaian eskinak saldenik konterren. Ba, ni Niri bai txustatzen zinon lehen egonda bat erropa askoz desberdinik, baina ez dakite ordainpeko erropa zan, edo jokuen aukera bat. Baina honek Sakura honek bai emoten dugu. Seguro bai. Berezitxo, ez da emoten klase bat, ez da emoten Ai, jokuen oinarrizko. mertzi. Ora. Bai. Vale, nengoan niri granadia existi, vale? Baina eske bi eukiot, bizizena. Vale, tipa bat hor lehenoko toki berdinitik, akan nauna, alare bat akatu bet. Vale, bera akatu bet. Az, beste bat. Hondik beste da. Bat bizitzan nago. Ah! Ze, Damian hilda, Hil, ni ez. Ba, danon lez, espetxo. Aritzita biloran erdi ondo, baina beste danok. Ez, bueno, neukan be expectativa gehiago. A ver, azken finean shooterretan ikisten dezunean ibiltzen, pues minimamente danak antzeko parezido dira. Bai, baina ni adibidez, ja mando gazta dituten hau gehiza, hau da, Ba, kadero jokoak oso diferentia gehiago. Hori, oine, dumen ibili nazela, ba, ez teko antzik. Ja, ez bat ez. Edo jalogaz. Kambien godot. Bat hilda, Ulo. beste bat, hiru, Ze montre, ze bat. Bueno, zeati daukanik. Zea bat, taser bat erosita. Lurritu pego zen igual, ez da? Lau, hala izango zen, ze... Vale, bi antiterrorista, terroristak gehatzen dira. Vale. Vale, bat hor dago. Bai, bombi horra horren dikoz bari, ez ikela zai. Osa, justu bere aurrin Bai. dago, lurrien.
Vale, bat gatzen da. Eta hementxe da. Hori defendidu da, listo. Listo. Piripipin, joder. Ta-ta-ta-ta. Inorraz dator, ara. Ja, eta denpora urtzen ondire horra gartzen, bai, ja. Bai. Ai, joder. Uf. Han jendea dago, eta ni bakarri nago. Eta bomba una handa. Listo. Mierda. Bueno, niño, Vale, bizi nahi batxeko. han alboan ere badaude ja. Oh, Ah! Justu neon Z-aki markatzen, jendean undi zatorren eta... Nik hori ikusi. Eta bueno, gero AWP-akin tiro bat eta listo. Nik ez. Equipo, indicaciones. Bakoitzak punto baten. Bai, Esto has bombien bile. ja. Ja, oinor, txak. Habez. Ba, bomba hartu dute eta behera di juste. Bai. Bueno, bai. Bueno, ez dakit, ze ja... Bueltaka. Bai. Na. Ah! Esteko tirurik, esteko desebes. Oh. Merator bate. Ander, Bai. horia, mertzi. Bate gonda hortik, segi kontuz. Uf. Bi atera zaizkid eta de puto mila erroketu ditu. Hori narman bile, noa. Ai. Kotuz. Hoi ba! Ze bota deu? Granadak arma bat disparatuta bi aldu. Ah, vale, petxo granadia, ala. Joder, ez dut. Torpe gehi zabor, hostia. Onak. Esto va fuera. Ondo. Epa, on bien. Ben. Non dago, ben. Bai, uf. Ah, beste da horraritz, kontuz. Kera, bera komisaria, Bisok. Damian da susauzi, justo. Vale. Ah, txomagoen pororik. Vale, bora ez da basoa. Baina desaktibatzeko kitare ez dakot. Denbora ez da arazoa. Ah! Animo, Damian. Pom. Buah! Zagit zer mutzen dut, What the fuck, kantua. Flashbang dance. Brutal. Bat ez lo dut, tola. Desaktibateko kita ez deko gudan okala. Erosi inberdauz? Bai, erosin behar da, Jo. parte. Ez nahi dut, no? Ah, bai, Ah, ez badaukagu. Nipe bai. Karo kasual danez. Ja, oso, hori da, hori da. Zer? Zergatik ez daukagu? Ez, badeko gu kasu aldalako. Kompetitiboan erosin bizo, aparte. Bai. Hemen dago. Vale. Zertan doaz bera, ez da?
Boston pertsona hor edo. Bai, nik uste berantza da eslanak. Ah! Hau da lopeak. Hola, Aquí ez dut kitos. ipintzen defektuz zure taldeko jendeak. So, Bo, baina. Venga, aldozu, Bi kontra bi. esto partzen ez miala. Zaitzi da morea, madre. Zer? Morea. Beste baten asmaztu duzu. Bai, hori da. Jakin- Eskinen bat edo da. Silentzio hori hau, no? Zelan dakit non plantea bien, bine oso pene. Hor dago, hor dago. Kontra? Ah! Oh, shit. Vale, gehatzea han irukatu bakarrik. Baina, makurtu zaitezken dina on tokian? Bai, Upa. bai. Bueno, ja ez. Uf. Kaka. Hola. Nola ikusi nauketik? Ah, etzian, okay. Bueno, Bueno, muti, ni gero- laster mobilin bikonaz, jolastuko ez da hau partida nagusi hau bukatzen dan arte, eta... Vale. Vale. Vale, Ondo, ondo, zei bihurtu da nagoz, así que... Ondo. ja, ja. Bai, aspaldiko partez, oso ondo. Expulsar Baina, beste galtzen. a la madre. Se va. AFK-zion. Ah... Ja, Makurtzen bueno, zaitenea bat ematamen. Bai, bueno. Bai, Ah, bueno. Itxu ya. Este monden bolek edo. Mierda. Ai... kontu zelander, dariz, No ondo ba. bai, Ah, hor goitzen, bai. aritz hartzen dan lekutik, Bai, bai, bai. Ez que itxutut egonaz. Kontu ze horti bizi justen da. Niak nagoen tokian. Vale. Garbituta. Vale, ba. Listo. Gaurkoz, ondo onda. Bai. Oso txarra gara, baina... Nola irikitzen da. Ah. bueno, ondo pasegu. Bala, mutiek, ja, Ah, beste... nivel bira egon nahi. Damianei kaja bat eta skin bat tokatu zaizkio. Nivel bira egon nahi. Bueno, ba, gorko esamen izan dugune bat zuen, da, Bai. gratxuko goia. Beste baten, amen, edo family sharing etin zozer, o lo que sea, ingo dugu. Hori da. Harto. Ale, ba, mutiek. Venga. Ondo Ale. bilen. Agur. Ondo Jo, jo. ibili.